Santi Ugarte naiz, Aloña Mendi espeleologia taldekua. Aloña Mendi kirol elkarteak ditu saila pila bat eta tartean espeleologia ere. Nahiko talde veteranoa da Euskal Herrian, 50 urte beteko ditu datorren urtean, eta gure lana beti izan da Aizkorri mendizaren inguruan. Aizkorri, Urbia, Oltza, Degurixa inguru horretan. Dagoeneko 1000 gora koba eta leize katalogo dauzkagu gure datu basean, eta oraindik lana ez zaigu falta. Eta hantxe biltzen gara. Iruña etorri naiz guk egin dugun orain dela urtebete egin genuen pelikulatxo bat aurkeztea. Egin dugun pelikula bakarra izan da, beste ez dago hortan bat ere esperientziaik, baina nahiko ausarta izan ginen eta aurkeztu ginen Bilboko Mendi Festivalen, inolako esperantzai gabe, baina onartuak izan ginen, hori guretako izan zen sekulako poza, eta onartuak izateaz aparte lortu genuen euskerazko filmeik onena. Handik hasi da pelikula honen ibilaldia, Euskal Herrian barrena ibili da leku askotan, alde batetik Mendifil Festivaleko menditurren bitartez, eta gero handik eta metik deitzen ziguten botatzeko. Nazioarteko Mendi Film Festivaletan ere ibili da, Eslovakian, onartu izan zen, onartu zuten ere Txekian, eta baita Katmandun. Osea, Katmandun ikusi dute mendi pelikula bat euskeraz. Eta hori da. Pelikulaen hasiera nahiko bitxia izan zen. Lortu genuen lagun batek utzita GoPro estiloko kamera, GoPro bat, eta egin genuen filmazio txiki batzu Kobasulo barruan. Danak batu eta egin genuen trailer ganberro bat, inolako asmorik pelikula bat ikeko. Eta araian bizidan oinatiar batek ikusi zuen trailerra, eta esan zuen zeratik ez duzu egiten olako zerro, baina pixka luzetxu haua. Eta araia dau, justo araban dau, baina dau oinati beste galdean. Eta han urtero egiten dute Mendi Festival bat, nahiz eta herri oso txiki izan oso festivala txukuna, eta esan genuen tira, bai, konpromiso hartzen du dator urtean zerbait aurkeztuko dugula. Zerbait hori guk askotan eni izan dugu aurkezpena, baina beti PowerPoint estiloan eta bideo txiki batzuk tartekatuta, baina sekula ingabe olako bideo bat eta zerbait kontatzen eta hildo narratibo batekin. Eta hori izan zen, hasi ginen biltzen irudiak, diapositiba zarrak, eta ikusi genuen
Ursulo beak, kobak, horren esplorazioa bazeukan historia bat, kontatzeko modukua. Eta ala sortu zen, modu oso inozuan, baina azkenen uste nahiko gauza txukuna gertatu zen. Hau dana hasi zen, Loran gurean etorri zanean. Gureak urtako puntua guretako zian bukaerak. Eta Loranentzako berri zian, hasiera. Nun baiten ura traba baldin bada, Ursuloan da. Mendi espeleologia taldea, ondala 45 urte hasi zen Ursuloko esplorazioan. Eta bukatu geben, beste zifoi baten, kilometro eta erdi bat gutxi gora bera. Hamarkadan gugineko esplorazioan, bertan bere utzi genuen azkeneko puntuan ura hartutako galeria baten. Pasu hau pasatuta ondoren lortu dugu kobaren garapena bikoiztea, eta oraindik bukatu gabe. Bueno, espeleologia ez da oso kirol ezaguna, mendi kirolak bere orokorrean ez dira oso ezagunak. Ikuskizuna falta da konpetizioak eta publikoa eta hori dana, ez? Kirola asko atzean dauen dirua, baina mendiko kirolen artean espeleologia bera ere desberdina da. Eta haukan gauza berezkoa da leku berriak aurkitzen ditugula. Inongo kirolak eta inongo aktibideak gaur egun ezin dugu. Leku berriak topatzeko Marteraino joan behar zara. Eta guk oraindik daukagu pribilegio hori. Oraindik dela gutxi, atzo bertan egon ginen leize baten, eta lehen utzitiako estune txiki batetik igaro, lehen ikusi ez genuen paso batetik, eta agertu da 20 metroko salto bat. Ez genukan sokaik, eta azpian ez dakigu zer dauen. Ez jakin horrekin gu gaude asteburu osoan, bueltaka, lanian, whatsappa dantza, ze ongo tezan, eta hoi da espeleologia daukan ez dakit, gauzaik politena eta amuik handiena. Ez dakizula ze ongo dan meandro urreko kurban, ez dakizula leize horren barruan ze ongo dan, eta ez dakizula derrepente topaguzun galeria handi bat noaino joango dan. Hortaz aparte, kobak oso leku ondo konserbauta eta aldi berean oso euskorra dian ere, baina askotan gorde izan dute gauzak urte askotan. Eta holako aurkikuntzak ere egin izan ditugu. Aurkitu ditugu lurperatzeak, brontzearokuak, aurkitu ditugu desagertutako faunan hezurrak ere asko, eta, holako, orduan, osagarri horiek danak itut espeleologia nire uste kirol besteatik oso desberdina. Besteatik ekartzen duen lanak ere beste kirolak ez dutenak. Gu koaten sartzen garenean daukagu
oin dela 200 urte esploradek zeukaten lana. Lehenengo, deskribatu behar duzu, topo duzun leku berri hori, ze horren berri eman behar duzu. Argazkiak eta berri juzu hori erakusteko, mapa bat egin behar duzu, mapa horitzeko neurri pila bat egin behar duzu, eta ez da lan latza da, ez da handik ikusi eta etxea jun, eta sortu behar zu datu base bat, mapa bat, dana kokatu, hortu konklusioketara, eta, bueno, bauka beste, orduan, danontzako dau lekua esplologian. Batzuk oso esploradore gutzak, eta talde guztietan daude, 2 edo 3 esploradorea diana, bestatzu berriz dia, gehiago zientzia atletik dakon kuriosidadea, taldean dakon geologo bat, eta, bueno, bakoitzen dako da, zea bat, ez? Eta gero bestaldetik, gogo arruan, daukasun zailtasunen aurrian, eta ituzun olako emozio zea fuerten aurrian, jenten artean sortzen dio lotura afektiboak oso politia dira, oso estukuak, eta beste leku batzutan topatzen ez dituzunak. Gero, lan hori zientifiko edo pixkaz ezagutzen aldeko lan hori asko erreztu da, baina teknologia berri sortzen den momentuan ere hori aurrein berri oso eta ikasen bezu gauza berriak ere. Oin dela urte batzuk egin ez zitezken gauza, oin din jaitezke, baina hori dela ikasen berri oso. Barruko lana, topografia, erreztu da, oin lehen zinta metrikoakin, kilometro eta brujulakin lortzen da, oin aparato batekin lortzen da, gu ez dago aparato hori, baina bueno, existitzen da, nahiko garestia da, baina badau. Eta gero datu horiek danak, guk ezagutu izan ditugu datu horiek danak sartu eta kalkulau eskuz, marrastu dana eskuz, oin sartzen da programa informatiko bat egin, eta beak eta zitzu sekulako topografia politiak, hiru dimensiotan, horiek tartekatu egiten duzu mendizean, kartografian, GIS programa baten ebai sartu dezakezu eta egin mapan bertan datu baseak, eta orduan koban datu guztiak elkarren artean erlazionatu eta ondorioetara, orduan, oen dauden aukerak ikaragarria da zentzu hortan. Eta beste aldetik, esplorazio material ere bilakera formala eduki du. Batez ere instalazioak iteko, guk normalean eskaladan moduan ez du paetan gora edo bera joaten, guk dan artifiziala jartzen du. Eta lehen eskuz iten zan hau taladroak egiten da, horrek askartu du ikaragarri. Eta segurtasunan ere irabazi du. Jantziak ere desberdina dira, eta gero nola ez argia. Argiak neu urtea gehiago ibili naiz karburuakin, argi elektrikoakin baino. Eta oain azkenia lortu da argi elektrikoa sekulako indarrakin, eta autonomia handiak. Hori izan lehenko problema bazeuen, argi elektriko, baina ezokan autonomiakin. Toain lehedakin, dauen lehe teknologiakin, argien mundua argitu induguko bak. Nola baita argitu. Lehen karburoakin justo hakak ikusten genitxun, eta oain kobak berriz ikusten ditu. Eskerrik asko etortzeatik, zer gaur egiten duen egualdiakin hona etortzea, ez dago meritu dugu. Lehenko zuzenketa batzuk, ez nahi Xabi Ugarte, Santi Ugarte, nahiz? Baina, bueno, semia da Xabi, ozak edo hor konpon. Pelikulia Urzulo da Kobarren izena. Guk olako montajeak, bideo montaje, igual pelikula desatea eskotxoa da, baina olako montaje sekula ez du egin, lehenengo aldia da. Eta pelikula horren hasiera nahiko bitxia izan zen. Lagun batek utzi zigun zea GoPro bat, eta nitxunko basulo baten irudi batzuk, semiak irudi horiek montatu zituen, eta inzun olako trailer mouko zea bat oso motza, eta Facebookea igo. Hori ikusi zuen Araian bizidan oinatiar batek, eta Araia da oinatiko justu Arabako mendiak beste kaldian. Araban dau, oinatik Gipuzkoan dau, Araia Araban, baina nahiko gertu dau. Eta han herritxo hortan oso herritxikia da, urtero dute mendi festival bat nahiko txukuna. Eta harek esan zuen, ikusi trailer hori eta oso, trailer rindu, baina ikusteko pelikula eta zer ez duzu egiten, zatik
espeleologiako ez dago ezer, eta nahiko politia zen, eta venga saiatu, eta hartu genuen komenzo, bale, datorren urteako zerbait aurkeztuko dugu. Gu ibilia ginean olako saltzetan, baina beti oso gauza xumeak, Oñati, Arrasate, Bergara inguruan erakusteko, PowerPointak eta olako gauzak. Eta gainera ez genuken idei ez olako gauzak itxeko. Orduan, araiako konpromiso hartuta, ezin dugu aurkeztu olako diapositibak eta olako gauzak, ingo dugu bideotxo bat. Semeri galdetu notzan, eta Semeri zertiku ez dakigu, olako edizioa eta olako saltzetan sekulez gaibili. Eta Semeri zen, neuk ingo, zuek ekarri irudiak, eta neuk ingo zea bat. Eta zizan montatzen, eta ikusten hemen badago zerbait, nahiko txukune irtetzen nahi da. Nahiko txukune, eta hori izan 2010ko udan uste dut, eta pentsatzen, aukera dau Mendifilm Festivalan aurkezteko. Mendifilm Festivalan Bilbon aurkeztu alizateko euki behar du ezaugarri tekniko batzuk. Pelikulan egiten dan izketaldi guztia transkribitu behar duzu, eta bialdu behar duzu transkribizioa inglesez. Bestela ezin duzu bialdu. Bialdu eta gero haiek jasotzen dute gutxi bera urtero igual 200 eta piko pelikula, mundu guztietako pelikulak, eta haitute entresakabal, galbaia pasau, eta gelditzen dira gutxi batzuk. Horren aukerak, guarekin oso gutxi ez dira, baina animatu ginen. Gaina pizka prozesu askartu ingenun aurkeztu alizateko, eta azkenen lehenengo sorpresa izan, onartu inzutela gure pelikulatxoa Mendifilm Festivalen. Guretako izan zen ikaragarria, Bilbon honen bikoitza zen pantalla baten ikustea gure pelikula, baina lehenengo zirrara, guretako oso inkuigarri izan zen, eta gainea, gero festivala bukatu zanean, esan ziguten euskarazko filmeik onenan sari ere geuk irabazi genuela. Eta, bialduko du beste festival batzuta, eta onartu zuten Txekian, festival baten, Eslovakian bebai, eta azkena onartu indute Katmandun. Osea, Katmandun ikusi dute Mendifilm festival baten pelikulat euskeraz. Eta bibili garantik eta mendik botatzen. Eta hoxe da, gutxi gura bera, pelikulatxo honen historia. Gu bestela gure lanak, hori garbi geneukan izan behar zela nahiko pelikula divulgatiboa, zati gu bestela espeleologoak eta hori ikusten dute pila bat, gure lanak aurkezteko bastante astunak izaten ga. Inguru geografikoa, tektonika, ikerketa hidrogeologikoak, deskribazioa, topografiak, eta publikoako, egiten dugu olako artikulu astunak, eta aurkezten dugu aldizkari honetan. Euskal Herriko talde guztiak bilduta daude, guztiak edo asko bintzat, Euskal Esperon elkargo barruan, eta urtean behin argitaratzen da olako aldizkari bat, eta hortxe daude gure lanan fruituak. Beste formatu baten, asko astunagoa irakurtzeko, zehatzagoa informazio gehiagoekin. Gustatzen. Pelikulak irauten du 35 minutu. Eta pelikula eta gero, txaloin, eta gero, nahi duzuen galdera guztiak egin, nik erantzun hori bakar, nahi duzuena, eusek kamara edo ez da zertan izan behar sekulako galdera zaila, ez? Nahi duzuena galdetu, nik erantzun hori bakar, emango zuen, eta bestela, hemen beste espeleologo batzuk bai, eta igual ezaguta irantzuna. Gustatzen zaizuen, eskerrik asko berriz, etortzea.
Hau dana hasi zen, loran gureana etorri zen. Etorri zen gureana galdetzen, ezagutzen genuen kobakola urak hartutako galeriakin edo. Egia esateko garai hartan taldeen martxan nahiko motelduta zegoen. Taldeak honezkeo 50 urte baino gehizia ditu. Eta gu pentsatzen genuen koba gehienak esploratuta edo iaia bukatuta zegoela. Eta hau guri lehendik okurritu ere zitzaigun iten uretatik urrazpitik ibiltzea eta horren urak urtako puntua guretako zian bukaera. Eta loranentzako berri zian, hasiera. Eta hori hasi ginen, artxibo zarretan eta lehengo Googlekoen datu guztietan bilatzen nun egongo zian olako lekua, gureak hartutako lekua eta bertan behautziteko esplorazioa. Eta loranekin batera hasi ginen errebizio lanetan eta hasi-hasieratik emaitzak ikaragarria izan ziren. Adibidez, lehenengoa izan zen Arrasateko taldekoekin batera, sartu ginen zifoi batetik eta zifoia pasau eta aurkitu genuen koba berri bat kilometro eta erdiko, Miatzerrekan. Beste bat adibidez, Zaratxon gu ibili ginen igari egiten uretan eta loran sartu zen urrazpian eta dagoeneko Zaratxo daukan sakonera uretan 58 metrokoa da, inguruko zifoirik sakonena. Beste baten adibidez, guretako askatxoa zana, iturri bat besteik ez, eta hola segenuekan guk katalaguta, loran sartu zen urrazpitik eta topo genuen besteko berri. Eta hola ugaztikin beste bade bai, Troskan, zeakoa urbaltzako iturburua bade bai, eta hola etengabeko aurkikuntzak guretako ura traba zalako utzitako esplorazioa berriz zabaldu zen. Nun baiten ura traba baldin bada, Ursuloan da. Ursuloan lehenengo traba sarreran. Sarreran bertan do deposito bat india, orduan euri asko egiten duenean ezin da sartu. Sarrea tapauta dagoelako urakin. Eta gerta daiteke barruan egotia, euriain, eta ura emaila igotia, eta geratu barruan uten ezin. Mendi espeleologia taldea, ondala 55 urte hasi zen Ursuloko esplorazioan. Orduan faten zian bote neumatikoekin. Garaiak nahiko estuak zian, eta nahiko arriskua zulatzeko, eta honek garai hortan uretan ez zian sartzen. Arropak beti zikutan fateko zian. Orduan, garai hortan 500 metro esploratu ebein, eta zifoi batea jauzian, eta handik buelta emun, beste saiakera bat inebein, eta ur asko eguen, eta antxe bertan jarri ebein esplorazioa garai horretan. Eta gero, guk 17 urte berandu gehu biligitzen taldian, eta berriro hartu geben esplorazio martxa hori, eta aldatu gabe sistema. Sistema zan dira neoprenuak. Neoprenuak geuk ez geukagun. Saria santo baitian, unbaitetik eskatuta, zatika eta hola bili ginen. Adibidez, hanketan eskarpina ez geukagun, eta basurako plastiko poltza batzuk infitien geben, eta tremendako gotza bazen geben. Izugarri xa. Garai hortan, barruan aldaketzen ginen berriz erropak, alde fosilean ibiltzeko, gero berriz neoprenua jantzi uretara sartzeko, bidoi pila bat eruaten hemen erropa horrei danenak eta materialak eruateko,
Eta bukatu geben, beste zifoi baten, kilometro eta erdi bat gutxi gora bera ingeben eta antxe bukatu zen esplorazioa. Au départ, on a eu le petit problème d'entrée, parce qu'à l'entrée, il y a un dépôt, et donc l'ouverture, il a fallu demander le permis pour ouvrir la trappe d'accès. Et après, moi, je connaissais pas du tout la grotte. Ça impressionnait une eau transparente, claire, froide, mais la cavité était vraiment très jolie. Et donc l'idée, c'était au départ moi, je recherchais des siphons, donc c'était d'évaluer les siphons qu'il y avait. Il y en avait 2, 3 à évaluer. Donc on a emmené un masque de plongée, aussi des lampes de plongée, juste pour voir sans amener les bouteilles. Et donc on allait d'abord un premier siphon qui n'a rien donné, et ensuite on allait au fond avec Lynn pour voir le point final. Et il y avait là-bas l'inconnu sur les rapports de sortie qui disait qu'il y avait un gros courant d'air. Il y avait un passage avec un gros courant d'air qu'il fallait agrandir, et il y avait un siphon. Donc on a d'abord vu le passage. Moi je me suis mis un peu dans le siphon. Il y avait un gros courant d'air, on entendait derrière le bruit de l'eau, une petite cascade. Donc au départ, le passage du siphon est un peu étroit, on se met dans une petite fenêtre étroite, et là on sent un gros courant d'air qui passe. Et donc l'eau toujours claire, donc en regardant, j'ai mis le masque de plongée, et bon, l'eau était très claire, donc bon, je me suis décidé à descendre un petit peu pour voir un peu le passage, pour une plongée. Et en descendant juste 1 mètre, je me suis rendu compte, au niveau d'1 mètre, on voyait après un passage entre une paroi, on voyait derrière le miroir de l'eau, de la sortie. Donc j'ai fait la descente une paire de fois pour m'assurer qu'il y avait un bon passage. Et bon, Lynn me disait ne passe pas, ne passe pas, ne passe pas. Bon, je l'ai pas écouté, et, je me suis mis tout d'un coup, j'ai pris une bonne respiration, et voilà, je suis passé sans problème derrière une petite piscine de 4 mètres sur 4, donc une sortie sans problème. Et donc j'ai continué après, bon, j'ai dit à Lynn que j'étais passé, et j'ai continué sur environ 50 mètres. Donc j'ai dû nager, il y avait 2 petites piscines, il fallait nager. Après la galerie recommençait, il y avait plusieurs recoupements, et ça continuait. Donc comme j'étais tout seul, j'ai fait demi-tour, et bon, en espérant revenir avec d'autres personnes. Sifoia zeharkatu eta gero koak jarraitzen zuela ikusitea, Ursuloko esplorazio berriro ekin genien. Sifoia eta gero errekak dotore jarraitzen du. Putzu luze eta sakonak, ur jauziak, ur garbiak, ederra benetan. Halako baten erreka eskutatu eta galeria fosilak hartzen dira, hau da, ur bariko galeria. Horietako baten pasabide estu bate galaxia zigun aurrea joatia, baina estunetik zetoren aize indartzuak garbi erakusten zigun kobaren jarraipena. Irtetzen zen aizeengatik paso horri turbina pasabidea ditu genion. Eta pentsatu genuen urrengo saiakeran paso izten zuten lokatza eta area itzurra eskentzea. Beste galeria baten muturrean sagu bat hilda aurkitu genuen. Sagua hor egonda, gela hori kanpotik oso urruti ezintzan egon. Galeriak dana topografiatu, eta topografian garbi ikusten zen gela hori ia lurrazalean zegoela. Ikusi geben, arbagela, isa, bakalien eguela. Bai arbagela tartian eta kanpuan artian, eusen 20-30 bat metro. Gutxi gora bera, esaten eben, bajiz programa horrek esaten eben modu. Bueno, Josebak emondako informazioekin eta ikusteu horko sarreria dela Topa Biharrekoa. Topa Biharrekoa, lehenengo Kobasuloko lehenengo zati handi bat kentzen du, uretan joan biharrekoa, sifoia kentzen du, neoprenuan biharrik esteku, erropa sikuakin jongo gara, materiala sartzeko asko samurraua, eta denboraz askoz laburraua. Ordura arteko ordutako ibilbideak eta moztu, eta zuzenian sartuko ginen
esplolazio puntara. Saiakera batzuk egiten duz, kanpoko aldetik, eta ikusten du ezinezkoa dela, hobentzat ez garela gai horko sarreria aurkitzeko. Eta orduan erabakitzen du bi talde sortu, kobasulo barrura talde bat sartu, sifoia pasau, kepote batekin eta arba aparatu batekin, eta kanpuan beste taldeak beste arba aparatu batekin horko seinale hori jasoteko asmuakin, eta hori saiakera hori egiten da. Esplorazio dagoen moduan 3 ordu edo behar dira barruraino joateko. 3 ordu joateko, beste 3 irtetzeko, eta orduan barroko lanaian zailtzen nahi dira asko. Baina kontuatu gara, topografian bitartez, galeria bat iaia kanporaino bat horrela. Eta topografia esaten digu, galeria horren muturra hemen bertan dagoela. Hemen bertan. Bakigu koordenadak eta bakigu kota ere. Horren arabera etorri gara ona. Ekipo bat, talde bat hemen gauz kanpoan eta beste batzuk barruan. Kanpokoak eta barrokoak komunikazio sistema berdina dauzkagu. Aia daukate tedra hau, komunikazio sistema bat, eta gero eraman dute ere arba bat. Honek emango digu bion arteko distantzia edo lortzen baldin modu behintzat. Taldeko ekipua iztear dau, honezkeo komunikazioa egin jaun beharko litzake, baina ez du lortu. Eta komunikazio lortzen dugunean, haiek botako ituzte kepote batzuk, kepoteak piztu, eta saiatuko gara kea ikusten hemen. Lortzen baldin buke ikustia, zulatu eta ber sarrea topatzen duen. Martin, entzute oztazu txanda, erantzun mesedez. Zelan entzuten da? Lortu dugu komunikazioa, primeran entzuten da. Esan digute 15 minutu barru hasiko diala kea botatzen. Ondano gaude hemen prest kanpoan, kea ikusten dugu nunbait. Kanpoko taldea. Txanda. Haizea nola daukazue? Kanporantz ala barrurantz? Txanda.
ondo dago, jaso dugu mezua. Esan arba jartzeko emision moduan. Eta akea botatzen zuenean abisatu, nahiz eta izerik ez egon, txanda. ¿Ves? Kea piztuta urdina. Bai. Kibel, kolore urdina! Keia gehien bat barrukaldea edo gelditu iten dela, baina zerbait kanpoa joateko esperantza daukatu. Ez da izertan dagoego jarrita esperantza hori, baina... Arbakin konektatuta bai munduzku 40 metrotara dauzela, barrukuak. Tedrakin positibo izan da, ze eurakin pingo egon gara berbaka. Baina keia nahikeko ez da neguna. Ze temperatura ez da ona. Aizia, kanpora fan biharrian, barrura fan da, eta ezin izan du topau, lekua edo zulua. Sartu garenean, aurkitu dugu zifoian pasua oso goian, eta bildurrakin sartu gara, gero bueltan nola aurkituko genuen, euria egiten bazun, edo ez zuen egiten, ze iragarpena bazituen, esaten zuen euri pixkaten gozula. Eta eskerrak tedrari komunikatu dute, eguraldi ona zegoela, ez duela euririk egingo, eta lasaitu gara. Bueno, azkenean, saiatu dugu hori kea botatzen, artefakto pirotekniko batekin. Eta, suposatzen da kea urdina zela. Eta, depende ze korriente dagoen hor barruan, guk nahi genuen, keak kanpora itetzera. Baina azkenean, haizea alderantziz joan zen, eta kobasulo guztia kea Kez bete eta akabatu. Hor temperaturan arabera, kanpoan eta barruko temperaturan arabera, haizea alde batera beste egiten du. Beroak beti gora egiten du. Gertatzen da, goiz ibili gara gaur, kanpoan temperatura hotzak harrapatzeko, baina porrota izan zen, ezin izan ginen sartu, eta beraz, geratzen zaiguna orain da, betiko bidetik, iristea esplorazioaren puntara eta jarraitzea bertan saiakeran. Oin beste helburu bat marketan du, turbina pasua desostruitzea. Turbina pasua, izenak esaten dago, azkenean haize asko dau, eta hasieraneko zulo txikixa da, baina ikusten da neko samurra dela bertan zabaltzeko, eta saiakera hori egin da, baina arazo badeko eta da bertan loin bidala. Demoria eta okiteko, bertan lan itxeko demoria okiteko, loin bio, bibakain bida. Hasierako sarreratik sartu behar gara, urarekin eta geratzen da urrun, orduan behar dien denbora bertara lan egiteko, loitea derrigorrezkoa da. Eta ez hori bakarrik, loiteko eraman behar da material guzti hori pasatu behar dugu errekatik eta beste behin zifoitik. Zifoitik, sakuak, erropak, aldatzeko, janaria, orduan guzti horrek daukan komplikazioa eta guzti horrekin. Lo egiteko, badaukagu leku hon bat, turbinaen aurrean, Sahara Galeria deitzen dana, leku oso areatxu bat da, eta hor behintzat ondo daukagu.
Txomin. Azkenian bihar baino lehena urten bihar izan du, gaur asmo esan ibak egitea barruan, baina bidetan urjauzitan da materiala oso gaizki topau du, mosketoiak eta zela dauzen. Eta, turbina pasora iritsi gara, ara irekitzeko joan gara, baina ura sartuta da, así que buelta egin du. Aurkitu genuen pasua urez beteta. Da pasu bat estua, tarrasean ibili behar dazuna, eta dena urez beteta zegoenez, atzera beste porrot bat jasan genduen jarraia. Turbina zen inkognita oso interesgarria, zeren eta haize ia bat zegoen, baina oso estua. Orduan hasi gara kentzen lokatza, bizket, blokeak, eta bi estu gune pasatu eta gero lortu dugu pasua zabaldu.
Pasu hau pasatuta ondoren, lortu dugu kobaren garapena bikoiztea, eta oraindik bukatu gabe. Aurkitu dugu berriz erreka, koba zaildu da pila bat eta derrigortzen gaitu bibaka egitera. Galeriak aurrekoak baino askoz handiagoak aurkitu ditugu, kainoi formako, tartean igeltsuzko espeloteman formazioak. Erreka aurkituta galduta utzi gendula endala kilometro terditik, honek derrigortu gaitu bibaka montatzera eta ez hori bakarrik. Behin errekara berriz sartuta, neoprenoa jantzi behar dugu, hotza pasatzera eta aurrera berze eskaintzen dugu. Bibaketik dira beste kilometro bat ibiltzen, salto txiki batzu, baina dena ibiltzen, eta geldi dugun lekuan da betikoa, da erreka, garbi-garbi, galeria handia eta haize korontea, gure kontra. Gogoekin jarraitzeko koba, ezta? Hoi da injustu gure jardunaren muina. Ez jakitea aurreago ze ote dagoen. Jakin min hori gure akuilua da, gure gogua. Ze ongo ote da paso estu baten ondoren.
gabeko ote du kobasuloak barruan? Zeintzu bizi dira lurrazpian? Noaino joango otea salto ilun hori. Eta zein duzu kontatu baina gauzak gertatu dian moduan, nola bait edo, da erakusteko horren martxa. Horun hildo narratibo horik, dan ikusten da bat besten jarraian, esan behar da, lehenengo aldiz, sifoia pasau zutenetik, hori izan zen 2010ko urrian, sartu gara gutxoera 100 aldiz edo, barruan. Hori kontau barik, ara joan askotan eta buelta mon behar. Pentsatuz igual depositoa libre ongo gala sartzeko eta uraz beteta eta berrez etxea joan behar. Edo lehen ikusian moduan, sifoia ustu barik, hori 3-4 aldiz gertatu zaigu. Berta joan eta etxea berriz. Zati sifoi hori beti gora kargatzen da, baina ustu oso poliki. Filtratu iten da ura, eta ez dakigu askotan eta izan zaigu, jo, igual, 15 eurin barik eta libre egongo da, junta beteta. Ez dakigu horren abiadura, horren zean martxan nolako da, nola ustutzen da. Eta gero esan ere, horra gertzen da Santi Ugarte, hori ni ez naiz, hori da semia. Osa, beha da pelikor horren zuzendaria eta montaje eta hori nolako gozak egiten ez dakit. Eta gero, esan ere ikustu zu horri zen pila bat, Ursulo barruan lehenengo pausua egin genuen kontuatu ginen koba handia zala, eta guretako gure talde txoentzako igual handia ezala ere. Lehenengo egunetik kontuatu ginen beste talde batzuen laguntza behar genula. Hori bilidea jente asko. Naparrak ibilidia, Bizkaitarrak, Gipuzkoako beste talde bateko bai, eta jente asko laguntzari esker proiektu horren. Bueno, hori gaur egun Euskal Herrian nahiko normala da, Bizkat, koba hundiak eta dianean, taldeak batu iten dira, talduen indartsuen dabitzenak bildu eta gauzak horretatzen dira. Nahiko giro hona da hortako. Beti egon behar da baten bat hori dena koordinatzen duna, Bizkat elkarren artean indarrak batzeko eta ez alperrek indarra gastatzen. Hasien ikusi dira Aloña, justo Aloña azpian dauz, 6 metroko altueran eta kaletik oso gertu dago, ez da etzakun behar urbieraino edo nahiko gertu dago. Gero, ikusi duzu horrez, keiarena eta hori, behin akortzen zaraian bota genuenen, etorri zian Arabako talde bateko, eta zen, zuek erabiltzen duzen metodo horrek nun bait eman du maitzak, igual zabitzai tontuena itxerez, zatik, keia, egon behar da, zulo bakarra eta hortik irtetzeko bestela galdu egiten da. Eta ez dakit, guri okorri zaigu bakarra hori da, eta gero bestatek erakutsi duen bideo bat, haiekindako batean, keiakin eta, lortu zuten zeak. Bueltau gara, horra, hor pizten daba kepotea hor keia muteko. Horra bueltau zean oin dela hilabete batzuk, eta lortu zuten hortik aurrera joatea. Eta agertu zen galeria berri bat, 200 metro aurrera, horrek esan nahi du,
atzian ibili geanean keia pizten, keia botatzen, ibili gara tontuena itxen. Baina, bueno, hori zan, bai, básicamente haciendo el indio, genuen ez erre. Baina hori zan lekua, eta oin aurra joan dira, eta gero sartu zian berriz, egin genuen mobide berbera, tedrakin eta hori, eta lortu dugu kanpotik entzutia barrukoak. Barrukoak jotzen dagoen mailukiekin, jo, paetan eta kanpotik entzuten da. Eta arbakin lortu dugu leku baten 8 metro, baina gau ez da usul hori. Eta 8 metro zulatzea sekulako zulua da. Hori leku baten, eta beste baten ikusi zituzten sustraiek. Urrengoan saiatuko gara sustraia dauden lekuan arba jarri eta berran sakonera gutxi duten dagoen eta hor zulatu. Hor sartu ezkeo, horti sartu ezkeo, koa bilakatzen da koa errez bat. Edozein joateko moko koa bat. Gaur egun berriz, dauen sifoi horreatik, eta esplorazio punta gaur egun dauz 7 ordutara edo, ba ez dau jente asko presoa joateko. Dauz 3 lagun, punta joateko pres, oso koa egun osoan berzarat neoprenoakin, goiz lo egin eta goizean losakotik irten eta neopreno guztia jarri, eta gero karga psikologik horrekin, ez? Euri inezkeo kanpoan zifoia betetzen da eta zintza irten, eta komplikatu xamarra da. Ez dako zailtasun tekniko edo salto handia, horako ez, baina uraren kontu hori zailtzen du asko. Bedurra, nik kristonak bitzen du bintzat. Nik ez nahi zibil horra horrian, baina entzun diozu Martini, eurak joan zirenean adibidez, zifoia pasau, eta zifoia gora eta bera egiten du. Eta pasau zirenean zifoia nahiko altu zegoen. Eta eguraldian iragarpena zen, euri apur bat ingo zuela, baina zenbatekoa ez genekien. Baina barruan ez dakite hori. Euria por bat itxen badau eta igotzen badau, akabo. Eta, tedrakin esan genuen hemen igualdi hona da, eta behin adibidez, egun horretan etorri ziren naparrak, satorrakoak, eta asmoa zan saiatzea zifoia hauen lekuan goitea dau zulo bat, eta ber hori apurtzen genuen horti sartzeko. Eta ibili ginen, taladorakin eta hori, zulo batzuk egin, eta bueltauzian baterian bila, eta berriz zuloenako lekua bueltauzianean kontuatu zian ura iaia zuloen maina zegoela. Eta hor betzen beka, hemen hasi da euria kanpoan eta ez gara konturatu. Dana jaso irten zian korrika batean, eta irten zianko batik etzan betezetik sarreran eta pau egiten da. Sarreran bertan da deposito handi bat, eta ura bildu egiten da, eta sarreran eta pau egiten da. Horren jun behar da beti, eguraldi iragarpen oso sekulako antizikloia eta segurtasun osoakin. Eta just egun horretan egon behar da jente presa da joateko. Horren gaur egun esploratzeko, edo aurkitzen du sarrea berre hori, edo bestela izango litzake sartu eta ja biga pasa. Zatir, 7 ordu barrura haino jun, eta bukaeran aurkitu dute 700 metro topografia hau eta beste 700 edo 800 metro berri topografiatu gabe eta jarraitzen du. Baina hori jarraitzen du koa pixkat ez hain garbi, hola zigizagan, estuak eta hori topografiatzeko nahiko lana da, eta ekainaren 10an, uste dut, batek esan du prest dagoela joateko, aber zein apuntatzen da. Hori lortuko bagenu primeran, sartzen gara fosiletik, hori da errekan lehengo irtera bat. Errekak joan da sakontzen, poliki, errekak jarraitzen du zintzo faila bat. Ez da, hori da koa honen beste zailtasun bat, ez da labirintikoa, horren punta bet, zuk esploratzen duzun neurrian,
sarreratik urrundu iten, ez da alboko galeriak osare bat edo, beti aurre. Erreka ator faia baten alde, faia bat jarraituta, zabaldu hor galeria, eta joan da sakontzen. Horun galeria batzuk gelditu dira kanpoan, fosilak, beste batzuk sarrera hortatik sartu ezkeo, sartzen ga zeatik, maila fosiletik, eta pasau bat dugu zifoi bakarra, gaina ez da zifoia benetakoa, ez da gatzeko amuan, batzutan ur gabe dau. Eta orduan, beste koba bat. Baina ez dakit lortuko dugu. Saiatu gara justo hain koba pasatzen da minazulo baten azpitik, eta minazuloa sartu gara behar ikusten da zerbait, baina ez du lortu ezer ez ere. Animo, zuek espeleologoetzako zabali da. Hor egin dezakezun apurketa ere oso mugatua da, ez dakuzu baikarteko sekula apurketa iteko, minazulo bat iteko, ez? Hor paso hori, turbina paso hori hartzen den hori, hori nintzen bakarrezean bloke batzuk kendu, ez dikez. Baina zizian olako lanetan, sekulako aize korriente segurako. Aizerik espaldin badau, ez za tematzen horre, baina hortik ertezen zen aizia hor, bagenekin atzen basegola zerbait. Aizia beti da, aize korriente baldin badau, aizia ez oso gizurtia da, batzutan sekulako aizia da, eta horren guen ez dakuzu ezerrez. Horren jun behar da, balintza diferentetan ikusteko horrek putz iten duen ala ez. Eta ikusten duzu galeria bat estu eta jarraitzen duela estua, ez azten apurtzen sekulako lana da. Baina batzutan dago, galeria bat, iten dugulako estune bat, txikia eta ikusten duzu zabaltzen dela. Hori jan itxeuzu, puskatxo bat hori jan itxeuzu. Baina galdera hona da, hor dau etika punto bat, noaino apurtu egiten, zer dan apurketa etikoa eta zer dan astakeria bat, eta baina gu holako dilema etikoek ez du euki unio, ez du holako aukeraik ez du izan. Baina bai, leku batzutan bai indiala apurketak estatu batuetan, eta edo sarrerak topau, eskadoriakin, eta noaino ez. Gu zorionez ez zoritxar ez dago gulago balio biderik ordu, aztakerarik ezin duen, gura eta ere ezin duen. Horrek, animaliak daukagun iruditeri kolektiboa beti izaten da, lehenauko bentsat izaten dira, kogo barruan sekulako animalia bizi ziala, suge handiak eta dragoiak eta olako gauza beti handiak, eta guztua kontrakua. Kogo barruan bizi dianak txiki-txikina dira. Eta hauen harrapakari handiena bada, zeudu eskorpioi, milimetro batzuetako, eskorpioi nimino bat hori da dauen pizti handiena kogasuloan. Kogasulo barruan, bertan jaio, bertan bizi, ugaldu eta hil hitzen dienak. Hau da, bizitza ziklo osua barruan iten dutenak txiki-txikia dira. Oso bizimodu latza dute, beti horrek junetan. Baina horta goituta daude, eta euren biorritmo zeharo diferentia da, hor ez dauz urtaroak, ez daude egunik, ez daude gaurik, zeharo beste parametratu dira. Askoz motelago bizi dira, eta hor transizio aldean, kobako transizio aldean, lehenengo metrotan, hor bai, badagoela beste fauna bat. Baina, bueno, nik behin topau genuen askonarra bat, bitan topau du askonarrak olako koa estu baten, eta paspare buelta eman. Eta bestela, hori, xagusarrak, eta ez da hartzik eta hori, ez du aurkitzen bizirik, hilda bai. Iaia irudi guztia hartuta daude esplorazio egiten duen bitxartia. Batzu joan ginen propio hortara grabatzea, baina ez dira asko. Gehien adia esplorazioan egiten duen bitxartian, edo GoPro batekin, edo bestela argazki kamera batekin. Olympus TAF bat edo dauka bideo nahiko erresoluzio handikoak, baina ez dira garestiak. Zoen, 200 euroko kameratxo batekin, eta gero internetetik krakeatutako edizio programa bat,
eta ordenadore stream bat etxian, portatil bat, inditekulako pelikula bat. Gaurko teknologia hori dako, edozein eskura da gauzak iteko, eta argia ere barrukoa kaskoena da. Ez du fokorik eraman, edo galeria txikia diolako. Nahi baldin duzuko bat argitzea oso zaila da. Oinatik badago beste pelikula batzuk indakoak harrikutzen dago sekulako sala handiak, eta oso zaila, sekulako fokoak eraman behar dituzu, eta bateriak, eta bainako guria, hau txikia da. Nahiko klaustrofobikoa pelikula bakit, espeleon ez da bitzenak, igual ez da eskologia saltzeko pelikuleik onena, ez du lortu jente gehiago etortzea taldea. Baina, bueno, holako da, koba holako da. Eta hain talde askotan, David, errebizioak iten, koanak, lehen ikusten etzean gauzak oin ikusten diala. Argi berri hori esker, lehio bat, hangoian galeria bat, horiz genuen ikusi, eta koa askotan hartzen dira, gehien bat hori lehioak eta gauzak eskalatzeko, eta gero eskalatzeko sistema aurreratu indi asko zarrezago da guain. Beste izpaldin bada, hola xeutziko dugu. Bai? Eskerrik asko etortzeatik,